gure papera errestatzailea izanik, askotan oso zaila egiten zaigu, azkenian erabat empatizatzen dugu proiektu komunitarioa garatu nahi duen komunitate horrekin, herritarrekin, zuzenean, eta usten dugu gainea, guk administrazio bezala, herritarren zerbitzu egonik hori lagundu egin behar degula, baina askotan bide bat markatzen dezu, esatezu guazena horrela egitea, eta berriz administraziora jutentzeanian, arauak berriz askotan talka egiten dut, ez dizu usten, modu horretara jokatze. Eta askotan zaila da, azkenean, proiektu komunitario hori garatu nahi duen herritar hori, bere borondatez ari da lanean, sinismen osoz, badaki gizarte hobeago landu nahi dula, eta guk zalantzai gabe horretan lagundu nahi dugu, baina, da pertsona bat borondatez ari dena, bere lanetik kanpo, orduz kanpo, eta gu berriz administrazio bezala ditugun arauak eta legeak oso zurruna dira eta denok berdin tratatzen ditu. Eta hor askotan talka handia egiten digu horrek eta benetan zaila da gure papera. Baina, nik uste dut, eta gaur ikusi da hemen, 70 lagun elkartu geha, horrek esan nahi du benetan interesa dagola, eta interesa balin badago eta borondatea balin badago, jakinik bidea luzea izango dela, baina nik uste dut importantea dela denok nolabait bat egitea bide horrekin, eta ala balin bada, urratsak gutxinaka emanez, aurrera egingo degula.